Gaur, hemen, agenda 2030ko ekitati honetan ikusiko dugu. Hemen ikusten dugu bezala, nire ardura da eta nire konpromesua da, udalarekin. Orduan, lehen, nireak esan duen bezala, konpromesua hitza erabiliko zuten. Konpromesua hitza botorra da, Ez da beste elkarte batzuk ere sortzen autogolok hitzak ere parte hartzea gonbidatzen duen jendia. Eta aretako jendiare animatzea parte hartzea, bale? Hoxe zen pixka bat, zueri adierazien nahi nuna. Eta, bueno, izan ikusko dugu bideo lo que sea. Eta, pues, ongi etorrik, zuen den udalantara. Eta, a ber, zekartzen zuten, bale? Eskerrik asko. Landare eta zuhaitzen izenak identifikatu eta ezagutzeko ekintzak antolatzea. Gure konpromisoa da eskolatik gertu dugun ibarranera joan gara eta bertan dauden zuhaitzen identifikatu eta izendatuko ditugu. Herriko eremu berderen baten sendabera bat landatzea herritarrek hauek ezagutu eta proba izateko aukera izan dezaten. Oiartzungo parke eta eskoletan jolastoki naturala sortu. Eskola ondoan dugun Ibarren parkea jolastoki eremua bezala erabiliko dugu. Gure proposamena da jainkoiko zuhaitzak identifikatu, berezitu eta izendatzen ikasteko ekintzak antolatzea, bereziki umeentzat txikitatik ikas ditzaten eta gaina Ibargainen informazio kartela jartzea bertako zuhaitzen ezenik. Gure proposamena sendabetaren tailerak egitea. Oiartzungo biztanleriak eta kanpokoa sendaberaretaz ikasteko eta sendagaiak egiteko. Eta gure konpromisoa tailer horietan arreta jartzea eta bertuko gutxiko dugu publikazio guna tailer horietan. Sonatzaio kezkaturikote joate askeran oparotasuna betikotasunaren irrian bestian hildo horretik jarraituz gure proposamena nahiko antzekoa. Da, bai batzetik eta bai ikasletik bultzatzea ekintzak gure inguruko larriak dago eta ezagutzeko. Ez, inguruan txugun parke pila bat daude, txara ibanen gairenak. Egiten dugu etxeko lagundu ezagutzen, eta proposamena bultzatzea ikerketa eta antzeko lanak ezagutzeko gure inguruko konpromisoa hortaz aparte da, batik kanpore bai gu isitatzea lan horiek ari denak, eta aprobetxatzeko espazioak eta beti ere ondo zein duz inguruan. baitako amentzetaz isekaz baitlegoan Eta azkazutean atzian dastatzeko hemen laboreko produktuak eta eta honegin. Eta horren arte gu erantzun ditugu, zuen kartako proposamena, gurri aldea, eta abertzen hori artean, egiten dugun ingurumena hau, jasangarri hori, sartu den bezala. Eskerrik asko. Gracias. hain soilireriotzea, hain xume, adiorik gabeko